irakurri dugu Erosteko Duzune revista eta notizia bat kontatuko dizuet. Elikagairik ez dadin alferrikadu. Elikadura eta nekazaritzan Nazio Batuetan erakundeak izena du. 150 milioi tona elikagai galtzen dira. Amerikako Estatu Batuetan eta Europan zaborretan botatzen dute. Garaipen batean bidean dauden elikagaietako elikagairik ugari galtzen dira. Europan adibidez, saltokia iritsi zenean elikadura bota zuen. Fruta eta berduaren 20 eta 20 eta 40 bitarteko kantitatea botatzen da. Zifra horiek pentsatua ematen du eta biztan da zenbait egin beharra dagoela. Nola lortu da? Eroski baldintzarik onenetan dauden elikagaiak soilik eskaintzen dizkie bezeroei. Eta elikagai freskoren batek zertxobait galdu badu edo zertxobait galdu badu edo bizgarria arrisku zaio edo konpentze bat hartu badu saltokietatik kentzen dituzte eta programa horretan parte hartzen duten erakundeei ematen dizkiete. Eta programa hau ez alferrikadu deitzen da. Eta programa honetan gauza guztiak bistan daudenez ezer gailu ez dadin lortzen dute eta horretarako hotz-katea, garraioak eta biltegiak primeran zaintzen dituzte. Eta eroski izan da lehenengoa aurretu duena. Elikagaia ematen konpromiso sendoa. Eroskira masatzen duten erakuntzak lanarira, arropan, zapatak, gauzak eramaten ONG eta elikagai banku batera ematera. Lanarira urte osoan ez da salduena, urte osoan ez salduena da. Eramaten duena elikagai bankua. Eta elikagai hori normala da, baina eroskin ezin da sartu. Eta hau izan da gure notizia.